Kaixo, txorien, eguerdion, Zigoriturrieta. Berdin, Patricia Bireli. Heldu da osteguna, eguena guretzako, eta horrekin batera, ostegun biralak. Oso, no? Eta nik erresta bat ekarri dut, pitxia izan leikela, behitxu, nahazten ditu, sekretua, hau da, txerrixa. Eta ganboi batzuk, otarrainskak, edo, izkiratzarrak bebain nahi baduzue jarri, itxaskiak, alegia. Eta da, holako itxaso mendi nahasketa bat. Bai, hori, oso katalana, hemen oiasko eta gambakin genitu, Hemen katalana baino mexikarra, Oin bai, baina aldatzen da horregatik, nahi dut esan, nahasketa hau, batzuei, baina osoiko dela Katalunia, baina gero ja, espezietara juten ganean hor ja, bai, itxasoa zeharkatzen du, eta horrek ikusten da, ezberdintasuna daudela. Hori da, hemen ikuste duzue, lima, atxiote pasta, gero ingo berba horren inguruan, martorrixa, eta tortilla batzuk edo ogitxo batzuk, holan, hartoskuak. Berez, imaginauko zue, ingo itxugu, tako batzuk, txerrixa eta itxaskixekin. Atxiote pastarekin, martorri haziekin, kumino haziekin, oreganoakin, berakatzakin eta ospinakin, ingo pasta bat. Sekretu iberikoa bertan marinauko ordu erdixan. Bitxartian ananas hartaginan kozinauko gorritu arte. Tipula moztu eta ananakin eta martorrixakin nahasi. Lima sukua, gatza eta piperbeltzakin ondu. Gero aragia plantxan ingou eta laban batekin moztuko. Zartagin baten itxaskixak kozinatuko ditugu eta azkenik harto tortiak berotu, bi hartu oinarri gisa eta gainean aragisa, anana entzalada eta itxaskixa jarri. Martorrixekin eta limakin zerbitzatu eta jan. Berez, holaxe ez, lehenengo inbida aragisa marinatu. Horretarako inbio bolintxe, holako, ore bat edo izango da likidotxu haua. Horretarako, ointxe, inbidogu motraiuakin, nik ongo ditut asixak, putxo bat apurtu, berakatzekin batera, hemen ditut martorri hasiak, hau landatzen bozu lehen egon gara hortua iburuz berbaitzen, hau gauza berdina di orduan. Asixan egisa da, ez dala hain usaintxua, baina badaukala holan bere puntua, bere zaporia, kuminoa, pentsatot izango dela askoz bezagun haua. Nik martorrixa ez dute supermerkatuan, ez belarten datan eta aurkitzu interneten erosi bihar izan dut. Olako espezia den datan. Eta gero... Jendeak hemen laua hasi erabiltzen ditugu, lau espezia, eta bestea ja eskatu inbar duzu etxera gartzeko. Eta hori, joaten zarela holan supermerkatuta eta espezia horreko lan izaten dira, espezian egoten dien armaixuak edo, izaten dira hundixak. Baina daudenak zenba daude. Eta gero errepikatuta. Hori da. Igual, oreganoa 3 marka desberdinena. Orduan, bueno. Erabiltzen ditugunak betiko 10. Eta gero holan, bitxixa dana eta internetetik bai eskatu bihar dana, edo bestela, ontxe, herri batzutan eta egoten dio honek produktu amerikarrak eta saltze ikusten tokixak. Eta hau, Mexikotik dator eta da atxiote pasta. Txorienen erabilen genuen, eiteko hau kotxinita pibil, oso errezeta, mexikarran, hemen berez, hori lurrean egiten dute zulo bat, zua egiten dute bertan, eta ero, txerrikia normalan izaten dana, egiten dute, papatrik aurringo duen, antzeko ore batekin igurtzi egiten dute, arek laranja zuku eramaten du berezi moduan, eta gero egiten dute, olako banana ostoetan bildu, eta lurrazpian ez da ordu luzez, desegin ditzen da, bigumi hor. Guk hemen ingen duen, aluminio paperean bildu, eta labean egin alda baita, temperatura basuan, hartu ordu luzez eukiten duzu, ordu luzez. 3-4 ordutan desegin ditzen da erabat. Eta, honek ematen diona, kolore, gorri berezi hori, eta baita zaporea. Eta kolorea, zaporea, azkenean dauka ura, irina, berakatza, gatza, espeziak eta atxiotea dauka. Eta hori, nik bakarrik, lehenko aldixa, erabili biotena jan izan dut, baina ez dut erosi. Nik atxioten hasiak ikusi ditut eta oroitu dit, La Palma uartean egon ginenean, grabatu genuen txiloe bat, eta hor, nola dira honek, kaktus hori, txumbera eroitzen dena, eta dauka frutu hori, eta da berdina. Honen hasia, da holan, 2 eta 6 zentimetro arteko olako bolatxo bat luzenga, eta dauzka, olako arantza potente batzuk, eta erabiltzen dena barrukoa, eta barrutik atatzen dena, ekarri zuten, lehen ekarri zutenen Europarrek Ameriketatik ona, lehenengo erabili zuten ara, oialak eta telak eta horrela margotzeko. Azkenean,
kolore gorri bizi-bizia dauka. Eta berez da, zuhaitza deitzen da, bisa oreiana, eta horako zuhaizka bat, 2 eta 5 metro artekoa, eta hortik ateratzen dira hasi hauek, eta oso preziatuak izan dira, Hego Ameriketako inguru hartako, Mexiko, Kolombia eta horri inguruan, izena dauzka 10.000 ezberdinak aukitu ditu, Kolombian uruku, abujo, atxuete, akosi, akote, anoto, bitxa, bija, gero badaude beste Venezuelan, kaitu, onotillo, piatu, Ekuadorren ipiaku, hainbat, baina, holan ez danak ulertzeko, atxiotea ero holan. Hemen atxiote bezala ezagutzen da, eta hori, ore moduan etortzen da, ez? Apurtxo bat gogorra da, lehen, saiatu nazuran sardexakin da ospinakin mugitzen, baina, apurtxo bat gogortxo zaren, beraz? Irabia gaioakin. Eta, Mexiko aldera goia zenez, nik pipermina sartukotzat, hau berez, originalki saltza hau edo marinatzeko errezeta hau, errezetan biralian jartzen dauena da, guajillo piperrak, gure piper txorizeroak bezala holan lehorrak etortzen die, horrek hidratatzen uzten die, eta horrekin batera. Eta horrek emate dutza bebai, puntu bat, pikantia. Oreganoa bebai, guk guajillo piperrak ez dauzkagunez, jarrikotza hau, pipermina, hemengoa. Eta 60 mililitro ospin. Beraz, honekin gero marinauko aragisa, eta hemengotzena da saporia koloria, baina ospina bebai ingotzena da asko bigundu. Bai, orduan. Eta atxiotea pikatu egiten du baita, Bera bakarrik, naiz eta gehitu dizkiogun eta holan, atxioteak berak ere badauka pikante puntu bat, ez da... Eskandalua. Zauz neska, edo zeinek, esate izu zerbait. Karaokia bukatu da. Lasai, etzien ondoko etxekoak obra egiten, ez deitu udaltzainei, ez gu izan gara, txorienet izan gara hemen, batzutan eskandalu batatzen dugula. Atxiotea, esatea, hor maiek ez zutela erabiltzen jateko eta hori, esate zuten zala olako jainkoen eta hasi bat, ze kolore gorria gorria zenez, odola irudikatzen zuen, eta odola zan azkenean bizia eta hori, eta ordain bakarrik erabiltzen zuten margotzeko. Eta holan, margoetan da bai erabiltzen zen, baina kosinatzeko, ez zuten erabiltzen. Gero, gaur egun, gehiago ezagutzen da, industria hori, elikaduran industrian, erabiltzen da, zaporea eta kolorea emateko erabiltzen da, hasi bat da, gaur egun, antzak gauza pila batean hemen da, ez ditugunak ezagutzen, baina badaukate, eta, hortaz gain, antioxidatzaileak eta dauzka, eta, osasun antzako interesgarria da. Eta lehen, kosta behin jaten eskuekin ibilin azore, lehen, gorri jarregaz, ez bakarrik erropa margotzeko baizik eta atzamarrak margotzeko balixo dau, sointxe koiara batekin, mugitxuko temen aragisa, nire kasuan aurkeratu dut sekretua, iberikoa, dala txerrixan pieza bat, oso marmolatua, bezala, ez? Gantz pila bat daukala gore tartetan, biguntxua da niri asko gustatzen jatena, eta hau utziko marinatzen ordu erdi. Nik, aidortuko zut etxetik ekarri dutela, Horret, ordu erdian itxean. Ordu erdian txez gara ibili bere hemen itxoiten, eta olako gauza geratzen da. Berez, gero ukiko itxugu, bitxartian jarrikot sua bizi-bizi, eta ingo duguna da, olako anana entxalada bat, edo ez da entxalada, baina bakitzu takuekin eta zerbitzatzen den hau piko de gallo saltza, normalen izaten da tomatia, tipula eta martorrixa, gero lima sukuakin ondua. Ingo dugu berdina, baina tomatian ordez jarrikotzau anana eta anana kosinatua. Bale, oso ondo. Berez... Horrek oso inkutua, azkenean hemen kontrastea badaukagu, badaukagu, pikante ongo da, bixi ongo da, hori, gure sekretua, ez da sekretu bat hau, benetan onartzen dizu pikante ongo dala ja ikusita zegote bota dion, eta, ananarekin da lortuko duguna, olako fruta gozo batekin, kontraste hori, pikante gozoa, lehondingo digu pixka bat, eta, gure hau zabaiak gozatu ingo ditu. Horia. Sekretuan nun dagoen, termometroan nun sartzen dugu, pak. Besapien? Hemen, besapian. Azkenean, falda, hemen egalaren gainekaldean, hemen azpian dagoen atal bada, sekretu izena batzuk bi teoria du, batzuk ez da sekretu izen dela hor iskutuan dagoelako, eta hor bilatu egin behar da, eta beste bat, zala esaten da, harakinen da sekretu ezala, ze basekiten atal honen
ezautzen zuten nola atala hau samurrena eta goxoena zela, eta sekretuan beraiendako gordetzen omen zutela, edo esaten da. Zuze teorian jarraitzaile zara? Arakinana. Nik uste dut arakina, bestela sekretua, badaude beste atal pila bat txerrian iskutuan daudenak, eta, arakinak eta euskatela. Hori da, txerrixan xolomua zuretzako, eta ni geratuko naz pieza honekin. Ebentxe, ananak, nik hau, ez da kontxerban etorten, baina honek garbixak eta etorten dienak foto bate... freskua. Barruan freskua da, bai? Baina hori, urak endukot zau. Oso, no? Azkenean, errexabitxeko plantxan, eta nahi duguna da, holan, koloria aukitzia, hau da, marroixka, beltz koloria aukitzia, ondo kosinatuta. Sekretua, Patrik esan du, aipatu nola marmolatua, hori dan, eta azkenean da, ez da hilen, atxiotea gainetik bota eta gorri dan utzi baino lehen hau, ikusten zan horre, aragia eta hor gantz, neurri antzeko egoten da, ikusten dira geruzak, nola atal zuriak eta dauden danian, eta horrek ematen dio, samurtasuna aragi honi, horretik da, esaten dute, txerrian eta zerbait plantxan, buelta eta jan behar bada, atala hau izaten dana, gutxi egin da ero nahi izan ezkero, batzui horrendik pixat atzera egiten die, txerria gutxi egin da jatea, guk gure txian sekretu jaten du, eta ni plantxan egiten dut, eta lagunekin holan, bajuten bagara holan txingarretan parrillan egitera zerbait, egin izan du baita plantxa, eroan txingarretan, zora geratzen da, eta era berean, baita egin dut temperatura basuan, hartu, utzean enbasatu, ez da ordu asko eukin behar, 6 bat ordu 0,3 gradutara, eta gero egia da, plantxan gorritu bat eman ondoren, labian gorritu bat eman ondoren, hagoan desegin iten dela, Eta, gantza baditu, baina gantz ona da ditu, orduan, nik uste dut, pena da, txerriak, bi bakarri dauzkala, eta fin-fina direla, hori izaten da, txerriero, txal, masaiak eta bezala, Eta kokotxa bezala. Hori da, gutxi dauzkatela, horrez dakit. Gero, guk ez du bezango, oin genetikoki azteko, hemen bezez txerriak eta eraldatzen eta, ez dakiz, sekretuak izatea besapetan, lepapian, hankartian eta leku guztietan, ez dakiz, 8 sekretokin jaiatzea txerriak. Holan gehiago disfrutatzen da. Bi hori da, eta neurri. Eta gero hor dago, betiko txerriana, iberikoa izatea, gehien bada, elikadura, txerri iberikoak, eskurrak eta naturan da jaten dutela, eta baita ere oso garrantzitsua, mugitu egiten direla. Orduan, txikiagoa izaten da, baina xamurragoa, eta goxuagoa izaten da, iberikoaren. Presioan, nabaritzen dara. Bai. Hemen txenik tipula moztu dut, ontxe martorrixa, eta joango gara, gure, saltza itxera, edo takuak zerbitzatzeko saltza hau. Normalian takuak, hori guakamoliakin, antxe saltza desberdinak dauzkie. Txipolde saltza berdia, ez guria morukoa, apurtxoa desberdina, eta entzala da hau. Hau, zutik kendu dut, beraz, osten joateko, da ontxe moztuko bai, horan lauki txikitxotan. Oso, ondo. Limak erabili behar dituzun hontan, duela hilabete batzuk izan olako ikerketa, bakizu etenok, ekoizleek dendariei, hor tartean daudenei saltzen dizkietenean, beraien barazki, frutak eta denolakoak, eta gero guk erosten ditugun arte, hor, presio aldatu egiten da, eta duela hilabete batzuk indako ikerketa batean, nabaritu dute batez ere, zitrikoetan, hau da, limoiak eta larainetan eta aldea izan dela, izugarria, ez? Hor, kalkulu bat izan, limoiak erosten zituztela 0,19 zentimotan kiloa, eta gero gutxienez, €0,89, zentimotan saltzen da. Limoia kiloa hortik egoten da. Hori ero garestia, badaude €2 da hori. Orduan, hor, 10 aldiz. 10 aldiz. Orduan, hor, azken aldian izan ditun, Europan zer da nekazariak eta kalera atera diren hortan, euren, reivindikazioetako bat ero bai izan da hori, ez? Zenbatean erosten zieten, zekero, klaro, beraiz, ordaintzen diguten neurrian guri kiloa, ez dugu irabazirik ikusten. Orduan, askok, presio botero itxi merri izate dute, eta gero, kanpotik, kontua da, triste dana gero ekartzen dituztela, hori, ero bananak, ero ez da gizar, kanpotik urrutitik, hemendik milaka kilometrotatik, merkiago,
eta hori esaltzen dizkidutela. Bai. Eta bertan badaukago. Eta gero gure bananak gure adibidez, bueno, gure ez, baina hurbilekoak, nek Bai. hemen komentau izan dut, manguak, adibidez, hemen ikuste ditugunak izaten die Mexikokoak eta bueno, Brasilekoak bai asko, eta Granadakoak, askoz be hurbila dauzenak, nolan kotxiekin etorri daikela, horre bialtzen die Europako iparraldetako eta herrialdetara. Orduan, ez dauka zentzuriko lan hainbeste mugitzeak, ez? Baina zagarra, zagarra ez, ja zerbait gertukoa eta gurea dan zerbait, zenbat, egia da, oin oiture hori hartu dut, ez, jutea, eta frutadendan galdetu, ekusi kartelean jarri mar dizute, supermerkatu batetara juten bazara, eta zagarra eta ikuste dituzu, Alemania eta Frantziakoak, eta ez dut, ostra, hemen gertu zagarra zerbait egongo da, dana zagardotarako ez da erabiliko, ez, orduan, eta hemen, egia da, hemen guztak egienak, zagardotako talan erabiltzen dela, baina Nafarroatik gertu hor mugan, zagar pila badaukau, eta kanpotik ekartzen ari dira dana, orduan, horre pixkat, elikaduraren buru jabetza behar dela, behar dugula, eta hemen aipatu izan dugu, Nafarroan ekosisten den barazkien 90% kanpora zijoala, eta ero kanpotik gu gaude ekartzen. Erotuko gara. Bueno, hemen txe. Limakin gure entxalada. Bai. Ontzen edo, eta ontxasiko gara behitxu bueltak ematen, eta honeia bauka txura goxua, holan tropikala. Egon gaz, hemen zapore holanen asketa bitxia, ze izango da, hau, pikante xamarra, gogorra, gero honek emangotza puntu bat freskua, eta gero, autarrenxkana edo gamboiana. Oso ondo. Zauzko da, politxan. Ontxe ingo. Esan. Parkatu ez, Igor? Hau, prest. Eta ointxe ingotena da, aragisa, holan zati txikixetan moztu, eta plantxan kozinatu. Bale. Listo. Osa, holan, eta gero, kozinatu oso ondo. Hori da. Bale, ez, ni, gaur, ostegun birala dugun hontan, munduan zehar galdera batekin atorkizu. Bai. Munduan zein da komunikazioan gehien erabiltzen den izkia. Mundu guztian, orokorrean. Izkia? Bai, zerbait, hitza hau, bai. Klaketa. Ez. Zu kuadriakoekin WhatsAppean zaudenean? Bost, smile. Ez, gehien idazten da, zer idazten da zure WhatsAppean kuadrian, beti? Eta mundu guztian zer, zerbait? Pintxopote ba. Ok, da, zerbait, itxasoa eta mugak eta pasatu dituen zerbait, eta mundu guztian erabiltzen da. O bat eta ero K bat, mundu guztian erabiltzen da, eta teoriak pila badaude, eta legunean... Gainera, ez bakarrik, hemen txe bebai, Euskal Herrixan bebai erabiltzen da. Niramak... Guztietan. Niramak pasatzen, niramak baino gehiago, nire amaginarrabak pasatzen ditu 45 minutu, idazten WhatsAppian. Eta erantzun da, ok. Eta egia da, baina Daniel, ni gure kuadrian ados zaudela, azkenean, da, ados nagoela esateko, ez? Eta, ados zaudela esateko, laburtuta, atzamar batzuk, olan jartzen dute, ados. Eta da, nik egia da, bitxura daukat ados idaztekoa, baina berestela, oka askotan idazten da, eta zerbait, automatikoki, nik uste dut, telefonoak eta badakitela, oba jartzen duene, oka, atzamar bat agertzen da. Eta hau, teoria ezberdina daude, ni neukan bat entzut da, Estatu Batuetako sezesio gerran, etortzen zienien tropak kanpamendua, eta hildakorik ez zegoenean, jartzen zutela, esaten zutela, 0 bat eta K bat, ez? 0 kill. Baina ikerketa beste bat berria izan, eta zehatzena da, ez da torrortik, ez da 0 kill. Eta nondik dator? Hau izan zen, 1800 da, 39. urtean, horko Estatu Batuetako gazte intelektualek eta zeukaten ohitura gaur egun ere badago, nahita gauzak laburtuta eta gaizki idaztekoa. Gaizki? Nik nire alabaren WhatsApp bate idazten didanean, erdia ez diot ulertzen. Enigmara jun behar nahi, ematen du enigma Alemaniare erabili zuten sistema hori daukatela ez ulertzeko zer idazten du. Baina hori lehen izaten zen, hori SMS-iak eta bidaltzia salako garestixa, bakarri ziren, biali bizinon testu motzak, orduan, geixauko obratzen sotzuen, ez, bazuk, zaki saiatzen zinen horan labur biltzen. Eta gaizki idazten. Bueno, bai. Eta nahi da, baina hori zirikatzeko eta, nik egiten duela. Zirikatzeko, bai. Bai, hau,
zero ero ok dator all correct. Dana ondo, baina all da akin idazten da, eta correct zekin. Orduan, hau, egunkari hortan, hau izan zen, esan da, Boston Morning Posten idatzi zuten, eta nahita idatzi zuen hartu, eta oker, nahizta, ok, eta zer zan ez gero. Eta kontua da, jarraitu binzuela, eta, bueno, fama hartzen juntzan ok kontu hori, eta horre honzan, zelan da, Andrew Jackson presidentea, hau baino lehenago, esaten zuten, arek, bueno, zero sinatzekoan, ok idazten zuela, bere dokumentu garrantzitsuak, eta gero urte batzuk beranduago horre zen kanpaina bat izan ziren Estatu Batuetako hauteskundeak, eta hor zegoen Martin Van Buren hautagaia, eta hau zen, zelan da, hor Kinderhook da Nueva Yorkeko auzo bat, hango han jaio, ez? Eta zarra zanez, deitzen zioten danak All Kinderhook, berari. Eta kanpaina guztian kartelak, ok, All Kinderhook moduan, eta, bueno, hortik gero eta gehiagora, eta gaur egun denok gazte heldu zein nerabek, bai ez ero ados jartzeko gaudela, ze jartzen dugu? Ok. All Kinderhook. All Kinderhook ez. All correct, dana ados. Zuekin gaude. Zelango usaina daukonunek, hemen. Benetan, ez dakizue? Bada usaina espeziatua. Oso. Bai, eta, bueno, hasiko gara atarratzen honek. Bai. Gure aragitxuak, honek espeziatuak, dano laukitxoetan gainera, Bueno, bai, a ber, gero, joan behar den, edo aurkeztu behar duzun tokian, joan da, nik uste zentzua badaukala. Bai, eta gero, bakitzu, takoak zerbitzatzen dienean, aldiala zerbitzatu bakarrik tako batekin eta betegarrixa gainean, gazta, guakamolia edo saltza batekin. Nik horrela sotzen du bakarrik, beste modu bat dago? Badau, eze bat. Zein da? Justo gainera atzo takoak janitxun. Nik esan nituen, bota nituen batzuk, egusita nola margotu zuen paretatze txikiak, baina, bueno, tako ezberdina diela uste du. Etxean dekorazioan hasi jatzu saliak edo? Oso. Eskerra dago, bueno, ez dakizun guraso berria, esponja bat dago berezia, eta dena garbitzen du, dagoelako esponjatxo bat, busti imar da umeldu pixka bat, eta ikusgarria da, Hemengo kiloak eta ez ditu kentzen, saiatu nintzen, baina horma eta paretak eta dana garbitzeitu bikain. Guraso lan, zuen etxean artistaren bat baldin baukazue, frogatu zazue. Lehen astuin jat gatza botatzen, bakit hemen igual ez dagoela berdin hartuko, baina espeziatua badau, baina gatza bota bijako, ez? Eta ez du pikatzen, Ez ebes, ez? Ez, tio, zu bota pikanterik, nabaritzen da. Gatza ez dutza bota, zen normalien atxioteak gatza ukitzen dau ere prestakuntzan, eta erakutzi dut zaukala olako etiketa beltz bat, excesoen sodio jarten zauena, beraz, bueno, erabaki dut gatzik ez botatzea, baina purtxo bat, ontxe bota dutzat. Takoak zerbitzatzeko garaian, zuk hartu zeike bat, bakarra, eta betegarrixa gainean. Baina betegarrixa sartzen botzazu desente, eta bazkenean likido xamarra da, igual bustitzen jatzu eskua, da tortita bebai apurtitzen jatzu. Orduan, eskatzen dana da, kopia. Eta holan bi, zerbitzatzen dut. Bata bestien gainean, hori da tripa betetzeko iten dute. Ez, iten dut bat, eta orduan zuk jaten soia solan, eta jausten jatzuna, da apurtxo bat sobratzen jatzuna, zetakua jatia, bada apurtxo bat dezatzua. Plater moduan. Bai, eta hori, Mexikon eta tako den danetan, kon kopia. Behitu. Nik enekiena bat bakarrik. Enekiena tapa, ez juten bazatea Madrid, Espainiatik iributzen tapak ditzen diote gure pintxoei. Eta nondi zetorren taparen izena. Eta hori da, antza, eskatzen taberna batean ero, zerbait eratekoa eskatzen zenuenean, inguruan, gaur egun euliak eta ibiltzen dira, eta zerbait erortzeko, aukera zegoen ezero, zerbaitekin tapatu egiten zen kopat, izaten zen, ogi pusketa bat gazta zati batekin, gazta zati bat, urdei azpiko xerra bat, eta orduan, horrek, egiten zuen tapalanak, babestu egiten zuen barruko edaria, eta eraberean jan egin zen duen. Eta hortik omendatorrela tapana. Eta, gaina honek badauka tamainoa, tapana. Beti ikasten die, hemen txorienen, gauze berrixak. Tapa jango itxu orduan. Gaur bai. Bale, azkenengo gauza, entzalada badauka huin ja. Hemen eragisa kosinatzen. Azkenengo egingo duguna da, honek zuritxu, plantxan kosinatu,
Lehen ulertu du, uste dut txartei berdinean inberzen iola. Beste batean? Nik laburpena egon zanean esaten hori ulertu. Bai, eta hori, holako razioko tako batzuk ingo ditugu. Oso, ondo. Bueno, hemen askotan aipatzen dugu, jendeak gero eta gutxio kosinatzen duela, eta esaten dugu, denbora falta gati da, ez da izan. Bueno, sukaldea, hosteletzan hasi ginenean, hor gai oso, eta asko irakaslek egurre ematen ziguten horrekin da, batzan prestaketa, antolatzea, sukaldea bada antolaketa kontu bat, eta guk, nigo hartzen nahi, lehen jatetxetan lan egiten nuenean, eguna bukatzean, inbarzana da hartu eta idatzi kuaderno batean urrengo egunerako lanak zeintzu ziren, Bai. Eta gaina antolatu behar modu batean zeinen bat egiten dagoen bitartean beste zerbait egiten egon altzaren. 2-3 gauza batera egiten egon barri da, Izatea zerbait oin, zerbait salteatzen egon. Eta etzara begira. Baina bertan egon behar zaren zerbait, bertan egon behar zaren zerbait egiteko zauden bitartean zerbait egosten eukin aldozu, ero beste zerbait labean, ero horrelako gauzak, antolakuntza oso garrantzitsua da, Eta lehenengo eta behin da, menua prestatzea, jakitea zer kozinatu behar duzun, ero zer jan behar duzun, astean zehar. Orduan, hor, ohitura hon bat izaten da, asteko menua, hartu, hori aste ugeran egin dezakezu, betxo, aste honetan, astelenean jango dago, gero erosketak egiteko garaien erraztuko dizue, eta gainera, zerbait pentsatzen baduzue, gaur, ez dakit, aste artean menestra jango dut, eta badakizune sobratuko dela, ostegunean purea jango du, no? Menestra hori hartuko da. Domeketan itxedo lan hori. Hori da, baina hori bada antolakuntzako gauza. Gero, erosketak nik etxean antolatuta izatea dana, Oskailuan da, nik egia esan, potoak eta danak leku berdinetan dauzkat, orduan badakit zer faltan, ez dan falta, eta normalean gehienok erosten ditugu konserva berdinak ero erabiltzen ditugu, eta hori eukitea ondo antolatuta, eta Oskailuan ere berdina. Eta hor, gogoratu, kozinatutako gauzak beti aldala goian utzi behar ditugula, eta gordinak behan. Zegatik, guk baldin badaukago zerbait, ez da, ur pixka botatzen digula ero, eta behian kozinatutako zerbait badaukagu, hori gero berotu ingo dugu, eta orduan, kutsadura batekin jan aldugu. Ordea, behian gordinak baldin badauzkagu, hori gero kozinatu egin behar dugu, Orduan horrek beroa pasatuko du, eta zerbait erortzen bada, goiko txipiroien saltza pixkat erortzen bada beranda, gero hori lasai egon, kozinatu ingo dugula, eta egin ingo dugu, orduan, higienikoki esan dezagun, hobea da, Eta holako itxurak. Nire lagun batek dauka oitxuria, nik hori bitxia pentsatzen zen, nik ez dut apuntatzen, baina mobileko notatan, dauka etxian daukan dana, holako inventaixo bat, dauka oskailua, frigorifikoa, despentsa, eta holan dauka idatzitxa, eta orduan badaki, erostera doianean, adibidez, nik pentsatu deserosua, tomate erdi jaten bozu, hor mobien ibilibizaria apuntatzen. Baina gero, imaginau, merkatura doia, eta esaten da, ez dakit, pisto bat eingot. Ze daukot etxian piper berdia, tomatea da beti holan, eta horrekin moldatzen da oso ondo. Ni hor eskola sarreko naiz, behiratu egiten dut, ni erosketak egitera noanean hartu, eta kuadernatxoa daukat, eta hartu, apuntatzen juten naiz, behitzen juten naiz, hor ibilbide berdina egiten dut, behitzen patatak ipula baratxuria, gero oskaioan zer dauen, gero despensa, eta gero badaude gauzatzuk, hor, arraina ez dut inoiz apuntatzen, juten naiz, eta dagoenaren arabera, astean 2 egunetan ero joan, eta aste guztikoa, eta aragiarekin bardina ez dut behiratzen, eta hor aldatzen bai juten naizela. Baina beste gauzatzu badaude betikoak, eta horrek nik papela eta boligrafoa, eta gaina, aragiak eta gauza batzuk alde batean, barazkiak eta beste aldean, eta... Freskuak eta... Gordinak, eta ni hortan, horretaro ditu naiz, eta... Ez dira ohitura txarrak, eta horrekin, denbora pixka eta horretu dugu, bintzat. Hirugarren sartagina, gaur zikintzen gabiz bakarrik trapua, azkenean atxiotiak esan dut dugu, zikintzen dauela. Eta hau ez da osatitxotan? Hau ez. Bestia moduan? Osoan, jamar du. Dana laukitxotan esan dut, gaur dana laukitxotan jango du. Beraz, honek egingo ditugu plantxan, gatzapur batekin, eta bueltan etorriko gara, tortilak bero dauzkagula, danak. Bikain. Osatzen eta jaten. Bikain. Prest, behitxu. Otarrenxka kosina ditugun sarta gixan. Egin jo, buelta eta buelta. Da, apurtxo bat berotzia, biguntxo egoteko. Berez, hau listo. Oso ondo. Jarriko zau, apurtxo bat. Anana entzalada. Hemen txe. Otarrenxka bat. Eta azpiko plater bari dator. Bai.
Gurezu beste bat. Nik etzikot, holan, Bai. eta aldabenien beste. Egoten dio lan platertxo batzuk, baukienak holan, usteko eta bai. horrek. Politxa dira. Bai, horri balio dute hauek teiak, Tolosako teiak eta iteko erabiltzen dien molde horiek, balio digute horretako. Eta bestela... Eta bestela holan, Olakoa zigorrei. jendeak ez dago etxien, Zigorrei deitu da, berak dutzen. Hori da, ni hemen holan egon naiz, deika daukat, dastatzeko, baina ni bitartean, Eta hau, zerbitzatzen dutzu beti, holako, lima satitxo batekin, nahi duzu? Lima satitxo bat holan... lima, bai, ni beti eskaintzen diatenien gehigarriak eta ni beti ez da, bai, denarekin, dena, ni naiz eta zentzurik ez aurkitu, Doan bai. badie? Eta doain eta bestela baita, Hala ba. Hau bota imarko nire. Bai, horaxe bota gainetik. Bueno, nire holan utziko dizu da urresteko platera eta gero botako dio. Oso ondo, pentsatan jat. Ba, hone die, gure, xerri eta otarraixka takoak. Itxura bintzat oso goxua. Bai. Politxa geltzu die. Honek erresta biralak eta izaten die. Politxa. Oso ikusgarri xadia. Bai, oin ulertzen duzetako zan beko platera. Hartu ba. Bueno, eta zuko gainera beste tako batzu daukotzu aurkezteko. Nirea dira oso fit. Vale. Zezan fit, geratu gure. Nireak oso fat. Nik errezeta honi fit deitu diot, ze agertzen dan sukaldaria, ez da sukaldaria da. Da horrelako armairu bat. Horrelako, amantalakin, baina espitik ez dauka zer. Ez que hola nein biosuzuko bai. Kentzeko kamisetia, kentzeko kamisetia. Ez, aukera ez, norbait igual goiz baskaltzen ari da, eta kalte egiten dira. Bueno, berak egiten du, agertzen da, olako tako olako pil batzuk jaten, eta bueno, oin errezeta hasiko da, eta botatzen diote moldeko ogia. Hau, ez, idea oso fit dana proteikoa. Eta ingo dituguna olako, ziazerba opiltxo batzuk, eta ero gainean jungo da, kasu hondan makai haua, espeziatua, eta guacamole pixkat eta gauza gutxi gehiago. Kontatuko izu nola ingo eta hasiko naiz lanean, baina ikusiko zu itxura ona daukala eta ziur gozo dudala. Ziazerbak, arrautzak, gatza eta piperbeltza, robotean birrindu eta horrekin horrelako tortilla fin batzuk ingo ditu, gorde ingo ditu. Bestaldetik, makai haua ondo ingo du piperreltzarekin eta baratzuri lehorrarekin, eta plantxan ingo du, eta gero izango da gure ziazerba tortillan azpian guacamole pixka jarri, gero arraia, eta horrelako siratza ero saltza pikante batekin lagundu, lima sukuarekin batera. Orduan, berezitasuna, ikitu, krepantzeko batzuk gero izango zian, da. Bai, ez, arrautzak izaten badi eta. Baina bakarri dauka, ziazerbak eta arrautzak. Eta gatza eta piperrultza. Horako tortillatxo bat. Bai, hori da, berde-berdia gatuko da, noski. Eta samurra. Berezia behai, eta saiatu behar naiz sekul ez dutein, eta ez du froa egin, gero arraia jartzen du labeko papera hemen, eta horren gainean kozinatzen du. Zertarako? Ez dut ulertzen. Ze koipe pila batekin. Hemen labeko papera jartzen dau. Jartzen dau, eta hor gainean arraia jartzen du. Zertarako? Igual gero... Sartaia zikintzeko? Nagisa dalako eta ez dagoelako gura garbitzea. Bueno, gaur guk, bakizue, ostegun biralak horretarako gauzetako ondo etortzen dira, eta gaur guk txorienen froga egingo dugu, eta emaitza, gero esango dugu, hombre, egia da, belarriondoko bat eman basaio tipuari, nien eizungo. Ni besta. Lantalde guztia joan da ere... Ikusitxasako giharra dauzkan da, ni besta. Bai. Gaurkoen zigorrek, kontseiluko dugu bakaiauakin, eta komendauko dugu Euskal Herriko arrain kontsumituenak. Datuen arabera, legatza, bixigua, egaluzia eta bakaiaua. Bixigua bai. Eta niri, behitxu, hemen jarri dut gainera, gidoian gainean idatzi dut, ze harritu itxaozta, bixigua baino gehiago, antxoak ez jartia. Palmera antxoa pioa. Ez dakit igual izango dien arrain kopuru, arrain kopuru egatik izango bazan antxoa txikixak izan da, askoz begeixo jate itxuzu. Ez dakit kiloka izango dan, edo datuak igual berrituta ez diela egongo, baina nik bixigua ez ditxun lau kontsumitituen artean jarriko. Ez, nik bixigua azkenengoz jatetxe batean januen. Etxean enaiz gogoratzen noiz januen bixigua azkenengoz.
urraburua, lupia. Bai, Horrek, bai, eta egia da, horrek asko izaten dian, astegikoak, baina nik uste esango nuke, bi hoie baita ere, gehiago izango zirela, ziur. Zoie beti aurkitzen ditu, zuk arrandegian bizigua beti iztuz aurkituko. Isokina be bai, azkenean, horre bai, modan, ontxe gaur egungo moda edo, izango da, ordezkatzea hemen arrantzatutako arrainak, astegixetakoak hartuta. Bestalde, eguerdi iluntzetan, joaten basarie, gure kostalde olan ingurura, santurtzen, horako txingarretako sardina, usaina, mutrikuneta oso berdel salia die, eta hemengo arraina be bai, asko kontsumitzen diela, ez da? Guri gustetan jako, baina gaurkoan, bakaiaua. Eta gu bakaiaua oitxuta gauz, pilpillian, bizkaitxa saltzan, klubranero erara, laban, tomatiakin, baina kasuetan espeziatua joango da. Bai, eta, nik bakaiaua gazitua, saltza berdian ere oso goxua geratzen da, eta arrautzetik pasatu da bakarrik ere, zoragarri geratzen da. Orduan, animatu zaitezte, eta arraia jan, eta gaur, era berri bat aurkituko du, kozinatzekoa, eta agian, izan bar, ez. Ze pentsatzen nintzen, sartaia ez du zikinduko eta ez da gizar, baina, ez dakit, gero, paperra hori hartu, eta erabiltzen duzu makoitzan, paperra erabiltzen da hori oso ekologikoa, ez da. Eta arraina jango zinun, baina dordoka? Dordoka, jango zinun, o ez? Zeatik ez. Txinan eta egisa da, itxen da biela olako dordoka sopak eta olakoak, eta gainera han die gauza bat oso preziatua. Hau da, luxuzko produktu bat, eta jaten dozula, hori, egun berezixetan. Baina gauzia da, arkeologo talde batek Alemania aurkitzu dauela, oindala 50.000 urteko dordoka arrautzak eta dordoka nastarnak. Eta esan da bie, han glasiazio eran eta araino ezin ziela euren kabuz heldu. Orduan, ondorio estatu daue, gizakixek eramaten zituztela bizirik, eizatzia saia sanolan garaixetan, horrek jateko. Osa, gainean, horrek ies ez zizute egingo, dordokak, eta ies zite maizute be, nora gu. A ver, ordu erdi da amazotoki berdinean da. Hori da. Baina, pixua behukin, txikiago izango zizte. Igual, ostakit, lotuta, bateko irizeko tokietara, suposate dut, txikiago, horre esaten da, irakurri nuen ikerketa hori, eta esaten da, hori, txikiagoak eramateko errazak zirela, eta batez ere ez zutela, bizirik mantentzen zituzten, eta behar zutenean, hil bat, gero horren aragia jan, eta horrekin erikatzen omen zirela. Baina, bitxia. Hemen ez da gulako oitxuria aukitzen. Lehenko gunean ikusi nagoen, bakitzu hori, elkomidistako artikulat bidixo bat. Eta hartzen zituen, olako, 20 Erasmus ikasle. Madrilen da Bartzelan zauzelak. Eta, ematen zatzen jateko, eurak ez duten zauen, estatu mailako janaririk jarkorrenak. Zeintzu dira. Batzu, untxia, txipiroia... Untxia jarkorra. Batzundako bai, karakolak, gero ematen sotzien be bai, zer ematen sotzien? Txipiroia karakolak eta onertu ez. Txipiroia, karakolak, untxia, ematen sotzien horan gauza desberdinak, eta batzui atzera itxen sotzienak untxia, eta gurtetako untxia bada zehose, bastakit. Betikua. Orduan, hori kulturala dela, eta dordoka bat jatia zurik atzera itxen dotzu, ez, nire jatekoa bada, jate modu, nire janingo nuke. Hemen, bakaiagoa ontzeko, piperrautza eta baratxuri lehorra. Oingo du hau naztu, sartaia berotzen den bitartean, eta sartuko ditut hor, gure bakaiau takotxoak, ontzen, berak jartzen ditu bi espezia mota ez da izan jantzen ditu nolan, hau aukeratuko dut, eta ero olioteik pasatzen ditu. Eta oin, esan dakoa, ingo olio txorrotada bat, azken ez duzu papela nahi orduan. Ez, papela da makaiaua bakarrik. Bakarrik makaiaua, arraia egiten du. Hemen, hau egiten du, hori, tortilla, onako... bitxia. Tortilla, zabal batzuk egiten ditu, onak hartu, eta plantxan ingo ditu, eta gero makaiaua egiteko papela jartzen du. Ez dakit. Esan dizudana, edonork esaten dio zerbait horri. Ni behintzatez. Orduan, hemen ingo ditu horako krep antzeko batzu, ostegun biralak eta ekartze ditugunean, interneten ospetsuak egin errestak ekartze ditugu, eta askotan, errezeta batzuk edo kontu batzuk itxen die oso ospetsuak, pertsonak edo sukaldarixa daukalako zehose bitxia.
Adez, kasu honetan, mutil honek beti kamiseta barik kosinatzen da holan oso haundixa, da horrekin ikusten dut jendeak erakarri itzen dauela. Ez da oiko sukaldari, ez da oikoena. Eta orduan, horregatxik jarraitzen dut zielako, gero errezetak nahiko sinplia die. Nik hartuko nuke eta ingo nukena da, hori aimarko dut, hori amantal gabe, prakabarik, eta noizean behin makurtu, txak, erori zai zerbait, eta ez da, hemen itxulapiko erakutzi, o horrelako Instagramen hasi barko nahi zelako zerbait egiten. Batek, hemen, erakutsi dut zuegu, kontuak, eta bere errezetak eta ekartzen ditugula, badagoelan neska italiarra bai, beti golan hilia mugitzen da, perfekt eta olako... Olako atzaskal, olako luze gondo margotu da nik, ikusten dio kosinatzen da. Pasta queen, eta orduan, egisa da, oso ospetsu itzen diren pertsonek, gauza berezisa daukila, ez diela holan jendeak normala, bergarako herriko plazan ikuste ditxusunak. Hori ikertuta dago, ez? Osa, nahi dut esan, nahi taite dute. Hau da, troko bat, itxasten ikusten duzuenean, emate duzuelan, golpe lehor bat, eta horrek egiten duena askatu, Bai. Eta oin, hemen, abilezia pixka batekin, gutxi gora bera, oin, bakarri da, egitea, batzuk egingo ditut, izango ditut, 2-3 holan indakoak, pixka finauak botako ditut eta berrobeto buelta ematen diun, eta gero esan dakoa, paperarekin paper gabe ikusiko du, baina makai hau hemen egitea, eta gero ja izango dira, gure, talo hauek, espinaka talo hauek, edo ziazerba talo hauek, guakamolearekin, ziratza saltzarekin eta arraiarekin, jatia. Paperan trukua. Aukeran, reiten da, ez da erretzen ari, baina nik aukeran nahi edo betiko, sartaian gainean, eta uste izagun papela, laberako eta bizkotxoak etorrelako itiko. Hori, olixua ez erabiltzeko edo, ingo dago? Bai, olixua erabiltzen dago. Gaina kontua da, claro, hemen gu pasatu dugu, hor utzi dugu espeziekin da, olioarekin, da hortik horra pasatu dugu. Orduan, bai induguna da, opilak txikiagoak. Eraki dugu lango, lehen Patrekin dituen tamainukoak, eta oin izango da, esako, hemen guakamole pixkat egin daukat, bakizu edala guakamole azkenean aguakatearekin daiten dan krema hau. Guakamole jarriko diogu, gero. Hori, etxean inoso? Etxean inot, bai. Jain da garri du. Oin, hau itzalduko du, jarriko diogu, bakaio, ataltxu bat, lebatza ere nahi duzuen hemen erabili, zuei, olako arrein zurioa, bisigua ere, horren beste saltzen dela. Bisigua igual, holan pipera utzak indamen saltzen basu hori, desastria. Bai, nik uste dut bai ez, bai, ziratza pixka bat, azkenean saltza pikante punta bat ipiniko du hemen, eta martorriak inbukatuko du, eta lima, holako ikutu batekin, hemen ostu batzuk, martorrianak. Beraz, hau erreztea, osasuntxua, fit, ez da irinipez, ez da... Ez da irinik, hemen proteina sartu ditu, barazka sartu ditu. Ez da sartagina ikustu bez. Bai, ez dago aluminiorik, ez dakit, zuek ikusi. Lima, limoia ikutu bat, ez urda guzti, ez urraz, azala. Eta hemen dauzkazue gure arraintakoak ziazerba talo gainean. Biteli. Zan. Bai, a ber, eusten dioten. Hone beberko zuen azpiko... Kopia. Bai. Badu bizi, Oso goxua. Espeziak. Ez urren bat. Espeziak, martorria. Bai. Goxua gainera biguntxua holan, gisa da, etxu modatzen dala. Aizu da, hemen dauzkezu aukera bat, holan mokadu txoka jatean nahi duzue. Bi aukera eta bi arrostira da. Ni holan Nafarroko postre tipiko batekin ezautzen enuena. Horrekin etorriko nahiz, aztegurako ideia egiten da... Da ni sorpresa batekin. Hor...